galdua egunezkora. Utsunezko menditonto gainean da etxipena, urak da zuak hartzen, akinekin zainak mozten. Trenak harrapatu eta hil. Gure gaurko bi protagonista nagusiak hilda daude. Eguzkia ez da egunero ateratzen, itzalak errentadan beta berri zenbatzen. Trenetik jaitsi eta kontrako norabidean zetorren beste tren batek harrapatu zituen. Laudion eta Legazpin. Hildakoen familiek garbi dute, geltokietan ez zirela segurtasun neurriak errespetatu. Ez zegoen semafororik, ez zelataririk, ez da megafoniarik ere. Saminaren eguna, zietaren eguna, oinaz ez betetako, zakarrontzi bilduman. Inork ezin zuen jakin, kontrako norabidean tren bat pasako zenik, 120 kilometroko abiaduraz. Eguzkiak ez du izotza urtutzen, errekara joandako egun lehortak irten. Dena amiltzen, dela sentitzen, udanean. Dena suntsitzen, dela sinisten. Hildakoen familientzat ez da erraza gertatutakoa gogoratzea, baina haien testigantzen bitartez egoera aldatzea nahi lukete. Gaur, Urranditan, trenak eramandako bizitzak. Asier, zuk nola deitzen duzu zure alabarekin gertatutakoa? Istripua, heriotza, hilketa... Ba, nik gogorra izango da, igual esan behar duena, baina niri hilketa iruditzen zait. Ni sentimentua daukat, idurre ez zuela ezer gaizki egin, idurrek txartela erosi zuela, Donostira junda etortzeko, eta ez zan etxea iritsi, eta sensazioa hilketa batena daukat. Eta instituzioen aldetik, babestuta zaudete? Ez da ere. 10 hilabete hauetan zea azalpen jaso duzue? Ez, inorrez da gerturatu gure gana. Ez. La impresión que nos daba es que no había pasado nada. Es que tiene el mismo tratamiento cuando arrollan una persona que cuando arrollan una vaca. Sensazio hori esatea, eske hau zan oso evitablea. Hau zan gertatu behar. Tan difícil es poner un semáforo, una barrera. Es tan complicado. Porque, bueno, la solución está clara, es el soterramiento, que no tenga que pasar la gente por donde cruza el tren, por donde pasa el tren. Pero mientras tanto, pues claro, una solución. Incluso hay soluciones provisionales, como han hecho en Areta o como han hecho en Legazpi, hasta que hagan el soterramiento. ¿Por qué esperan a que haya un accidente para actuar? O sea, no lo puedo entender. Asier, elkarrizketa hau egiterako orduan zuen zalantzak zenituzten. Zergatik, zeren beldur zarete? Beldur baino gehiago da momentua. Oraindikan denbora gutxi pasatu da, idurreko istripua eukizunetik, eta oso justu gaude famili bezala, eta pertsonalki gogorra egiten zait momentu honetan gai honetaz hitz egitera. Baina, pentsatu dugu egin beharra dagoela. Berriro gertatu ez dadin. Ixatzen moduz dago familia, nolakoak izan dira 10 hilabete hauek?
apurtuta. Familia dago apurtuta. Gu beti izan gea laukotea. Beti izan da gure proiektua. Familia. 10 hilabete pasa dira, Idurre hiltzenetik. Ze moduz dago familia? Gaizki. Asko sufritzen egia. Gure bizitzako gehien maite dezun pertsonak semela badia, eta guretako Idurre zen berezia eta kristoneko alaba. Eta hola batean juntzaigu eta momentu honetan gaude saiatzen errekuperatzen eta lan horretan gabiltz, berriro familia osatzen. Idurre asko gogoratzen duzue. Bai. Eta nola egiten duzue? Bere lagunekin, familiakin? Momentu honetan nire senarrak asko hitz egiten duen bezala, nik oso gutxi hitz egiten dut Idurretaz. Gogoratu denbora guztian. Badakigu hitz egin behar degula, eta psikologoak ere esaten digu hitz egin behar degula, baina kosta egiten zaigu. 10 hilabetetan, ez da egit, ikusi alden edo ez, baina pixkat argia ikusten hasi zara. Bueno, argia egia esan hasieran baino hobetotxo bagaude. Lehenengo hilabeteak shock puntu batetan sartzen zea eta ez dezu norabidea inundik ikusten, eta orain denborarekin polikinaka berriro, emaztea, semea eta ni bizitzan sartzen hasi gea polikinaka. Baina oindio ikusten dugu argia oso urruti. Ze bere utxunea da, ina handia. Bai, eta lagunekin, lagunak ikusten ditugunen bera ikusten dugu. Orduan, bada gelditu zaiguna bere lagunak. Oraindik gazteak dira eta ez ditugu agobiatu nahi, baina guretzat garrantzitsua da etortzen direnean, zer kontatzen digutenean, beraiek atera dituzten argazkiak, egin diran tatuajea, nire askotan gertura eta musu bat emango nieke, ze bada modu bat Idurrekin egoteko, ezta? Baina, poliki. Bere bidea eramango gaitu, horrea. Idurrek asko erabiltzen zuen mezu bat tatuatu dute, bere kuadrilakoek. Bai, itzali ezin diren argia garelako. Bai, asko gustatzen zitzaion irakurtzea, eta irakurtzen zituen esaldi bereziak apuntatu eta erabili egiten zituen Instagramen, eta gero bere idatzi egiten zituen bere sentimenduak, bere gauzak, eta hori gelditu zaigu, eta esaldi bat, beste askoren artean, baina berarentzat berezia hori izan, bai, eta hori tatuatu dute, orduan polita, guretzat polita da. Saminduta esnatu da Legazpiko herria. Hombre, gauzarik horra die, Askok ezagutzen zuten Idurre. Neska jatorra ederra, badana gaude oso minduta, egia esan, bai. Koldo, Arantxaren semea kuadrilakoa zuen. Donostitik edo zetorrela, eta, ez dakit. Ez beharra atzo iluntzeko 8 terdiak aldera gertatu zen. 18 urteko gaztea aldiriko tren batetik jaitsi zen eta trenbidea zeharkatzera zijoanean beste tren batek harrapatu zuen. Zer gertatu zen? Abenduako 30ean, Gabonetako egun bat zen, eta Donostira guntzan lagun batena tren hartu zuen. Gu beti pentsau izan deula trena dela seguroa edo, transporte publikoa esaten da bezala, ez? Arrisku gehiago kotxeak edo... Eta, tren hartu zuen, Donostira juteko, eta etortzi izanen, istripu bat entzan, eta trenak Idurre eraman zuen. Eta gure bizitza, puskau gintzen momentu hortan. Nolakoa izan zen egun hura? Begira. Estazioan nola bizi izan zenuen zuk, Isa? Estaziokoa izan zen oso gogorra. Mezua jaso genuenean ezin genuen ezer ulertu.
istripua, bueno, oso gogorra, baino era berean beti bizitza osorako eskertuko diogu bere lagunari, ausardia eukitzea guri deitzea lehenengoak eta gu aiatu izana lehenengoak. Ze aukera auki genuen berarekin egoteko biok bakarrik eta agurtzeko. Bere lagun batek deitu zion isari, nire emazteari, esanez idurrek tren batek harrapatu zola. Guk ez genuen ulertzen ezerrez, buiak hasi ginen etxean, ez genuen ulertzen, eta bai, horrela izan zen, jaso genuen bezala. Orduan oso gogorra, baino era berean nik uste dut luzarora lagunduko digu momentu horiek. Berarekin egoteko aukera izan nuen, nire besotan eukitzeko aukera izan nuen, eta niretzat oso baliagarria izan zen hori. Geltokian lurpeko pasabide edo zubi baten beharra ikusten dute. Udaletik familiarekin egoteko momentuak direla esan dute. Aurrerago aztertuko dituztela hartu beharreko neurriak horrelakorik berriro gerta ez dadin. Legazpin denbora daramazue tren geltokiaren egoera salatzen. Herri mailan askotan komentatu da, jende asko sustak eduki dituela eta horrela, eta beti komentatzen zen, baina guk etxean egia esan trena ez genduen asko erabiltzen, eta, ez ginen igual hain kostiente horren arriskutsua zanik. Bi tren gurutzatzen dianen, batak besteari ez dio ikusten eta entzuten. Eta hori gertatzen denen, bada idurrek gertatu zitzaiona. Zu garbi daukezu ama bezala zure alabak ez daukela errurrik, baina demostratu behar dezu, eta momentu horietan ez dezu ulertzen, demostratu behar hori, ez da, zu iruditzen zaizun mundu guztik ulertu behar duela, zure alabak ez duela ezer egin. Tren batetik jaitsi, eta pasa. Baina gero konturatzen zara jendea azalpen bat behar duela. Eta zu zehala, gaizki zaudena eta gainera demostratu behar dezuna, idurrek ez zuela ezer gaizki egin, ez euskela kasko jantzita. Ez egola edanda, ez egola drogarik hartuta. Horretarako autopsia bat behar daizkoa da, biletea behar dezu, claro, bere gauzatan ibili behar zea, eta hortan bai ertzainak lagundu zigula, oso atestatu ona eginez, eta bilatzen, eta demostratzen bakaskoak ez euskela, eta, hori bentzet ondo egin zanan. Zuen historia ezagutzera ematea garrantzitsua da, norbaitek errua bere gain har dezan? Nik dudazko ditut norbaitek bere gain errua hartuko duen edo ez, baino bai pentsatzen dut jendeak bai jakin behar duela bizigean lurralde moderno honetan, Euskal Herrian, 21. mendean, teknologia puntan gauza askotan ona gehala, horrelako toki asko daudela. Alaba galtzea, bizitzan egon daiteken gauzarik mingarrienetarikoa izango da, seguru. Baina horretaz gain, prozesu guzti honetan zer uste duzu dela zailena? Zer da zailena? Ama bezala, momentu horretan ezin zenuela ezer egin ulertzea. Askotan galdetzen duzu nun neoni. Eta klero, familia nola gelditu da. Orduan, berriro sentitu behar dezu idurre hor dagola beste modu batetan, eta zu aurre egin behar dezula. Ezintzea laberarekin hil, eta ezintzela sofan gelditu, hilda, bizirik, aurrera egin behar dezula, hirurongatik, zuregatik, baino daukezun beste semeak eskubidea duelako bizitzeko. Eta oso mingarria da ere, eta hori nik uste orain konturatu naizela, ze iruditzen zaizu zuzeala gehien galdu dezuna, baina nik uste dut momentu batzutan jon dala gehien galdu duna. Agian luzarora ez, baina orain galdu du. Arreba eta gurasoak modu batetara ere. Eta hori min handia ematen du ama bezala.
alaba galdu duen aitan bezala, modu honetara alaba galduta, gelditzen zaizun sentsazioa zer da? Gauzak ondo egin izan balira, zuen alabaren idurreren heriotza ekidin ahal izango zela? Dudarik gabe. Orain bapatean denbora gutxin istripua gertatuta gero egindan konponbide provisional batekin ja martxan jarri dutena, lehenago egin izan balitz, urte batzuk aurreago egin dagoengo balitz, ez litzateke gertatuko. Eta idurre gurekin egongo zen. Aurrera egiten laguntzen du tren konpainiaren kontra daramazuen bide judizialak? Ez, guri ez. Lagunduko duena da demostratzea zure alabak ez zuela ezer gaizki egin. Ze, beraiek sartzen dituzte danak arrollamiento edo deitzen diotena. Horren barruan. El arrollamiento numero, baina arrollamiento zer da? Berez buruaz beste egin dona arrollamiento da. Gaizki gurutzatu dona arrollamiento da. Eta istripu bat edo idurra gertatu zaiona ere arrollamiento da. Guztia da arrollamiento. Orduan, gu nahi duguna da garbi geratzea, beraiek ez dakigun hor, agian ez dauke izenik ere, hil dutela gure alaba. Gure alaba ez da hil. Hil egin dute. Idurre hil zutenetik, zurekin, familiarekin, harremanetan jarri dira? Harremanetan enpresak edo horrela? Enpresatik? Ez. Ez. Gurekin ez. Badakigu udalarekin edo jarri dirala, baina gurekin ez. Ez da doluminak emateko ere ez? Ez. Eta ikerketa martxan jarri da? Bai, ikerketa badago martxan. Zuek eskatuta, tren enpresak berak jarrita? Alde batetik usten dut tren enpresak baduela ikerketa bat martxan, da beste aldetik ertzainan bidez hasi zen istripuaren egunegatikan, hortik beste bide badago irikita, baina hori dana eramaten dute abogatu talde batek eta gu ez gaude momentu hauetan horrelako gauzaetan ez pentsatzeko ez. Tren konpainiaren jarrera zer iruditzen zaizu zuri, ama bezala? Hotza. Gu ez gea ezer berarenentzat. Dirua eta zenbaki bat. Ez gea... Ez... Agian hasieran zer esango zioten udaletxeari, baino ez. Gure gana ez dira gerturatu. Alde batetik lotxagarria iruditzen zait, beste alde batetik iaia eskertzen dut. Ze ez dakit zer reakzio izango nuken. Egoera berdinetik pasa diren familiak ezagutzeak laguntzen du? Bai, niri bai laguntzen dit. Gaina konturatu gea, guk inungo ateri jo gabe, seme-alaba galdu dituen jendea, nola empatizatzen duen da saiatzen da laguntzen. De hecho, dago bikote bat legazpine bai bere alaba galdu zuena, eta asko digute laguntzen, eta kanpotik jendek eta deitu izan digu. Madridetik deitu digute, Urretxutik, jendea ikusten duen egoera bat hola, nik uste berriro esaten dola, beste familia bat eta goazen saiatzea, hauei eskutxoa botatzen. Gonzalo, 2 urte igaro dira jada Irune hiltzenetik, nola zaudete? No, no estamos bien, pero bueno, lo peor es el primer año porque es una cosa terrible que no puedes desconectar en ningún momento y es muy duro, es muy duro. Ahora, bien, si te digo bien, miento, pero bueno, pero poco a poco te vas acostumbrando. Gonzalo niretako ikaragarrizko meritoa dauka. Bera da borroka bat egiten eta kristoneko lan pila egiten ari da, berak zuen alaba bakarra galdu du, eta egiten ari dana besten dako da, zato berak jaz du errekuperatuko. Eta implikazio handia dauka, gu beste fase baten gaude.
nola gustatzen zaizu gogoratzea zure alaba? Irrifar batekin. Go to bed now, I can tell. Pain is on the way out now. Oso alaia zan, bizipoza. Falls away. Ez dakit, ni beti esaten nion berari mundiala zara. Beti, eta mundiala zara. You'll be back again. Hang your head and let me in. I'm waiting so long. Ama guztik pentsatuko dute. I was staring into the light. When I saw you in the distance, I knew that you'd be mine. Am I moving back in time? Just standing still. I met a man. Laurok asko bidaiatu dugu, eta orduan bidaietan bizi izan duguna, baina bereziki irrifartxo. Pozik, beti abesten, dantzan. I've been pulling on the wire, but it just won't break. I've been turning up the dial, but I hear no sound. I resist what I cannot change, and I wanna Dantza morratua zan dantzari. Batean gure etxean musika desagertu egin da. Daukazu blog bat, eta hor oso ondo deskribatzen duzu azken 2 urte hauetan sentitutakoa. Kontatuko diguzu zer den? Bueno, lo del blog fue la indignación que sentía. O sea, era un total abandono. Cada noticia que nos llegaba era una sin razón, era un cúmulo de cosas que digo, esto es necesario contarlo y que la gente lo sepa. O sea, porque yo antes del accidente de mi hija pensaba que estas cosas no pasaban. Yo pensaba que sí, bueno, hay suicidios, hay imprudencias, pero mi hija ni cometió ninguna imprudencia ni es ninguna suicida. Era un cúmulo de faltas de seguridad total, porque en la estación donde falleció Irune es una estación que está en curva, que no tiene semáforos ni barrera, donde pueden pasar los trenes en una dirección a 110 kilómetros por hora y en otra 70, donde no había ninguna señal de límite de velocidad el día del accidente, luego las colocaron. Al mes siguiente colocaron las señales. Cada noticia que nos llegaba era más desesperante. Los trenes tienen un registrador jurídico, una caja negra, digamos, que registran todos los datos de la frenada, la velocidad, todo. Bueno, pues la Ertzaintza pidió esos datos y, sorpresa, se habían borrado. Preguntamos por qué. Y las respuestas que nos daban eran increíbles, contradictorias. Y digo, pues, por eso empecé a escribir el blog, para que la gente supiese pues, cómo actúan y la cantidad de barbaridades que hacen. Nadie, absolutamente nadie, ni Adif, ni Renfe, ni Comsa, ni el Ayuntamiento de Llodio, nadie se puso en contacto con nosotros, ni para dar el pésame, nadie. Nosotros tuvimos que dirigirnos a ellos. Y a partir del ruido que metimos y del blog, y pues ya empezamos a tener contacto con la administración.
zer pentsatu duzu, ikusiko dugu inoiz hau lurperatuta? Bai, beitu, jo, orain zer, hau atera genuen joan den urtean, ezta? Bai, Eta, bueno, pues... Edo bi, igual. Bai, pasa den urtean, bai. Baina, bueno, gutxienez, bai ikusten da balkoin batzutan ipinita, ezta? Bai, balio izan du ostera hori, ez kontzientzia piztea gure auzokoen artean, eta jo, balkoi askotan ikusten da. Azken istripua 2016ko abenduan gertatu zen, bi emakume heldu hil ziren istripu horretan, baina guztira uste dut 21 hildako egon direla. Orain dela 2 urte, ezta? Urte bi izango dira laster, bai. Bi emakume... Andre bi hoiek. Bai, zuten, justu. Bai! Gutxi gora bera 1 tren pasatzen dira egunero. Eta pasatzen baldin bada merkantzia ja zen lapera. Merkantziaz gutxienez, ez dakit, baina... 10 minutu, etengabe, pla. En fin. Aldarrikapen historikoa da, gu 30 urte daramagu soluzio bat eskatzen. Baina jarraitu behar dugu, ze hemen badakizu, obra handientzat badago dirua, baina hau igual ez dute konsideratzen handia dela. Soluzioa da lurperatzea eta geltokia mantentzea, bai. Abiadura aldiko trenarentzat, zen badiru. Bai, eta gainera, eske, adibidez, trenarentzat ez daude jende guztiak ados. Eta justu, honetan, gauza alderdi guztiak ados daude. Eta ez dugu lortuko, ez dakiz, ni zerraitik, benetan. FBko lehendakaria esan zuen, hau ezin da, anakronismo bat da, eta hemen ezin da hor gelditu. Hori, Bilbo erdian eta gelditzen da, eta orduan... Osoa bitan zatitzen du. Goiko aldea, Azpilanda deritzona, non bi ikastetxe daude, eta beko aldean, non gehiengo biztanleria bizitzen den tokia dena. Goazen aberria beste aldera nola dagoen azkenean lortu duten ala ez. Bai. A ber. En fin. Hemen arazo asko ditugu. Bai kutsaduraren aldetik, bai elkar bizitzaren aldetik, bai enpleguaren aldetik, eta soluzioak ez dira heltzen. Eta guk isolatuak sentitzen gara. Jode, hori... Pentsazazu hau pasatzea barrerari gabe. Arburto alkateak oin dela 3 hilabete, berarekin izan genuen batzarraren ostean, esan zigun, abalo sustapen ministroari eskutiz bat eraziko ziola, 3 hilabete pasa dira, alkateak ez digu ezer zan, noski Eusko Jaurlaritzatik ez dugu erantzunik ezan, ez da sustapen ministro edo Espainiako gobernuaren aldetik. Bai, lortuko dugu, ziur. Seguro baiet. Hainbeste ekintzak eta hori lortuko dugu. Inbertsio handia behar da, hori egia da, baina 21. mendeko gizarte batean, gizarte garatu batean, ezin dugu azpiegitura tercermundista hauekin bizi. Horrela da. Nahiko? Vale, pasale. Causa, la persona estaba en la vía. Por eso falleció. Zure alaba errudun moduan ikusten duen horrelako txosten bat eskuartean izatean, ze pentsatu zenuen? Pues mucha rabia y es una manera de quitarse las culpas y responsabilizar a la víctima del accidente. Hay un cartel, ya está avisado. Ya no tenemos nosotros ninguna responsabilidad. Era como si mi hija
no fuese nada, como si no hubiese pasado nada. ¿Qué nos cuesta poner una estación como debe estar? Pues unos cuantos millones de euros. ¿Qué nos cuesta la indemnización? Si llega, es mucho más barato. Y creo que es terrible, pero lo pienso de verdad, que es un problema económico. Es que yo no juzgo ni si está bien o mal el AVE, pero con un par de kilómetros del AVE yo creo que se solucionan muchos pasos a niveles. O sea, estamos corriendo mucho en unas cosas y otras se quedan peor que en el siglo XIX. La estación de Areta era más segura en el siglo XIX que ahora, porque era igual, pero tenía un vigilante, los trenes iban más despacio, había menos tráfico ferroviario, menos tráfico de viajeros. En cambio, ¿qué medida de seguridad han puesto? Ninguna. Argaitz, zu aita zara. Bai. Semeak galdetu dizu askotan zergatik galdu zenuen besoa? Bai. Zein izaten da bere reakzioa? Normal. Esaten, istripu batek gizon eta besoa galdu zen dakit. Ez da importantzia hondik ematen. Uharten egin behar zuen orratz aldaketa Miguel de Unamuno izeneko trenak. Trenbidez aldatu behar zuen eta horretarako 30 kilometro ordukoko abiadura eraman behar zuen trenak eta ez 137koa. Rafael Arias Salgado sustapen ministroak baieztatu du gehiaizko abiadura izan dela istripuaren arrazoia. Determinan que se ha producido un exceso de velocidad. Duela 21 urte gertatu zan zuen istripua Uharte Arakilen, 97an, martxoaren 31an. Orain Renfe egiten ari den ikerketen bidez jakingo da trena zergaitik zijoan horren besteko abiaduran orratz aldaketa egitera. Era berean kasua duen juezak tren gidariari odol azterketa egitea eskatu du. Trakete bat eitutza nola bastante fuertea, aurreko trena bere bidete zituen, bigarrena bolkau, hirugarrena bigarrenan gainen montau zen, kaos bat. Duela 21 urte, Nafarroako Uharte Arakil herrian izandiko tren istripu ikaragarri larrian, Arkaitz Ortiz Legazpiarrak besoa galdu zuen. Zuk zenbat urte zenituen? 17. 18 hildako eta dozenaka zauritu izan ziren. Hildakoen artean, Asierren lehengusu bat zegoen, eta baita Asierren beste lagun min bat ere. Hirugarren bagoiak, bigarrenaren kontra jo zuen. Bigarrenan gainen jarri zen. Eta zu bigarrenean zijoa zen? Nini joan bolkau zen, itxuli zen hortan. Eta zer ikusi zenuen? Gauz asko. Badira gauza batzuk ez dituzunak gogoratzen, eta beste batzuk gogoratu ez dituzunak nahi. Nahi baino gehiago da, bestek ez duela gogora nahi, eta orduan ez dutela kontatzen ze eakintze pasau zen, da orduan nahi dut eraien aldetio kontatzeko, jo nik ez da nahi, inor sartu historio honetan gogoz kontra bintzat. Azalduko diguzu nola galdu zenuen besoa, nola izan zen? Lehioti sartu zen beste trenan erruerako harraputzean nahi besoa. Besoa eta bizkarran parte bat. Eta? Montzu hortan... lehenengo gauzertu zaitzu hemendik irten behar dut. Nola ala hemendik irten behar dut, hori. Lepon jarri besoa eta kanpoa. Nola ala. Eta aldamenean zenituenak laguntzen saiatu zinen? Baiet esan diate, nien ez hortaz gogoratzen, ni lehenengo gauzea kanpo irtetzea zen, da nien ez gogoratzen. Zein nien laundu nion, zein ez nien laundu. Istripua gertatu eta berehala, Uharte Arakil herriko jendea trenera gerturatu zen laguntzeko asmoz. Haien artean zegoen Josemari Ustarroz. Lehendabiziko ailegatu zena lan istripura zen nire lantegiko lagun bat eta ikusi zuen bagoiak nola jasotzen ziren erderaz enkabritar esaten dakio modu hortan. Olako bizipen baten ostean, ze erlazio sortzen da adibidez Josemarirekin? Bai pertsona bezala eta bai herri bezala guztien jokaibidekin, dana launtzeko, mantak utzi, edari berok ekarri,
han izan ziren, herri guzti uste volkau zala. Lehentasuna zein zen, jendea trenetik ateratzea? Bai. Jendea trenetik atera, ongi zegoena atenditu, zerbait eman, edariak eta larrialditzara jendea eraman. Garrantzitsuena hartuta Iruña eraman. Nire bi alaba, kotxetik jetxi eta ez niren ikusi goitzeko ordubiak arte. Egon ziren hemen, jendeari laguntzen, altzen guzia egiten hemen zegoen jendeari. Trenen biktimek, bain eta berriro diote, amorru puntu bat sentitzen dutela, askotan uste dutelako desgraziak ekidin daitezkela gauzak ondo eginda. Zure kasuan, amorru puntu hori bizi izan zenuen? Ez, amorru baino gehiago, ezagik, pena, baina amorru ez. Pena noregatik? Eta negatio. Biktima gatio, hildakon gatio, konduktoratio ere bai, azkenen beak askotan izaten da kulpablea bilatzea, baina horren dizke mila gauza. Da la sensación de que el criminal eres tú. En Galicia, lo del accidente, el ver al maquinista que se lo llevaban esposado, la Guardia Civil, aquello, digo, a este hombre que tiene ganas de morirse, Zuekin Juantxo Masana tren gidaria, 56 urte. Ez du inongo harremanik gaur ikusten ari garen istripuekin. Tren gidari guztiek, goiz zein berandu, jakin behar izango dute zer den norbait harrapatzea. A lo largo de mi vida profesional sí que tienes sustos, tienes arrollamientos, tienes gente que se tira, tienes un poco de todo. Tren gidari asko nahiko mentalizaturik omen daude, bai istripuen eta baita ezusteen aurrean ere, baina noski, gertatu eta gero, ezin jakin, gidari bakoitzak nola erreakzionatuko duen. Cuando suceden este tipo de accidentes, hay gente que tiene mucho temple y una vez que le ha sucedido el accidente, sigue conduciendo. Hay mucha gente que no. Istripu larriak gertatu eta gero, gidariek beti ezin izaten diote gidatzeari tarte batez utzi. En el ámbito de cercanías del País Vasco te relevan rápidamente, te suelen relevar. Pero hay en mercancías que las personas han continuado cuando han tenido un accidente de este tipo. Nosotros no podemos pegar volantazos, no podemos irnos a otro carril. El tren continúa su camino, lo único que puedo hacer es llamar tu atención con el silbato y con los focos, aplicar el freno de emergencia y rezar que no pase nada. 126 kilometro orduko, 30 kilometro orduko izan behar zuen tramo batean. Zifra horiei buelta asko eman dizkiozu? Beti pasako zan veloziade hortan, egun hortan kasurez, biak aldauta zeren, etzon abisui jaso, etzon ikusi, etzan fijau, xerartu zan dakitxo. Un tren para frenar, hombre, depende de muchas cosas. Depende de si es de mercancías, si es de viajeros, si es una unidad eléctrica, pero entre 500 y 1000 metros, más o menos. Zuen kasuan epaiketa ere egon zen. Makinista zigortu zuten 2 urte terdiko kartzelaldiarekin. Zait, nahi zagordatzen. Eta laguntzaileari isun bajarri zitzaion. Nahikoa izan zen? Nik horreiz diot garrantzion dik ematen. Azkenen bihotzuten errodun bat eta haik epaitu zituzten, baina askotan esaten dena, errodun bat bihotzen du, baina azkenen gauzan akumulazio, gauzan batuk eta horre dauke erru, ez da pertsona bat bakarrik. Behatzakin seinaltza oso horreza da. Zer uste guzu dela Arkaitzek bizitakoaren parterik zailena?
han bertan egondan heriotza ikustea. Hildakoak. Heriotza, bai. Arkaitz, zuk laguntza psikologikoa behar izan duzu? Bai. Gertatutakoa gainditzeko? Bai. No, gainditzeko ez. Ez zurtelak ulertzen nola gertatutakoa nola hartu nun. Ez zioten esplikazio bilatzen 17 urteko ume bateko gazte batek nola hartu zegin gauzak nik hartu nikon bezala. Zergatik? Nola hartu zenuen ba? Ondo... Ni esan pasau da, eta egite ez dauk atzea bueltaik, eta ahi esatzen, baina hola zarela ez daukezu ameska izte, ez daukezu zea, bestea, ez. Gertotako gauza die, eta egite ez dauke beste esplikazioek. Psikologoak zertan uste duzu lagundu zitzula? Ez da, nik eaien egin landu zeda, nik eraien landu ni, ez da, nizagorotzen. Baina, izan zen momentu bat, inkomodoa, eraiek aizitelako denbora guztien, bideran nahien gaizki sentitzea bezala. Eta ni esan, ez, ni ondo neola, eta denbora guztien, baina ez da normala, niretzako normala da, eta nik hartuten bezala hartu, eta egitio. Nik itziaten bonun sartu gaizkien barren nola. Etxean 2 urtebetetze egun dituzue, Arkaitzegatik, Maider? Bai, berak hala ikusten du, berak askotan esan izan dit. Martxoak 19an iten ditu 4 urteak, eta gero erdi broma, erdi serio, beti martxoak 31 ere referente bat bada gure etxean. Eta inkluso alintzen gara, egun hortan uhartera berta hurbiltzen, loreak ustera edo, inkluso semearekin hilo izan gea bertara. Onain txarrain elurra, jai baldin badeu, behintzet, hauntza. Zuk Arkaitz, uste duzu zorte handia izan zenuela? Bai. Zergatik? Bizi naulako, ez da gutxi. Horrek atzetiak arzkin konsekuntzi danakin, baina... Harrigarria suerta dakikuke Arkaitzen izaera lasaia. Superbibientearen sindromepean bizi da, menturaz. Ez da ahantzi behar istripuan lehen gusua eta lagun mina galdu zituela. Ez dakit nola onartuko nuken horrelako egoera bat bizita gero. Ez? Azkenen heriotza ingertu ikustea. Anaiak zure moduan hartu du gertatutako? Ez. Ez du nahi itzein horrek. Ez zertaz, ez tegu itzein da ez dut uste, eta hori errespeto barra du. Zortziak laurden gutxi ziren, eta iguzkia hor bera-beran, eta badakizun nola itxuten dizun, eta ez naiz harritzen zer ez ikustea. Eta gero, hemen... Zer ez ikustea? Seinaleak. En el accidente de Duarte de Araquil pues, se juntaron muchas cosas. La señalización que había era tercermundista, no se había invertido, no había señales luminosas, todas eran semafóricas. ¿Semafóricas qué es? Es un brazo de madera que te va indicando la señalización que tienes y que tú interpretas de una forma. Etzen aski potente sinale hori. Hortan baitzti hor nago. Ni bizi naiz trenbidetik gertu eta fijatzen. No había sistema de frenado automático, no había nada. Sucedió porque tarde o temprano tenía que suceder. Renfeko informazio zerbitzua jakinarazi duenez, bilete bakoitzak bidaiariaren derrigorrezko asegurua dauka, eta Renferen kasuan, enpresako iturrien arabera beti, Mafre konpainiarekin egina dago. Lasa ez hau ikozue, beste hau ikozue, zertzeizue faltako, eta nik uste denbora pasauala hori aztu ikendala, aztu ikentzaiela. Gauza asko prometitu baina gero ez da egizaten hori. Aseguru honek zaurituen garraioa eta ospitaleko gastua kubritzen ditu. Heriotza kasuan indemnizazioa ere badago, baina Renfek ez du jakitera eman nahi izan zein den diru kopurua. Ematizun egin konformago eta ez dagoezu gehiago. Barkau baino, nik dauketen hau bizi guztiako auket.
Osa, momentu baten konpontzea dazue, baina esaten dena. Gaurko ogie, biharko gozea, esaten den bezala. Orduan, momentutan arratzea dazue, baina biharko unen zer. Ez dauket ezarra. Idurren istripua gertatu ez balitz, badakigu hor zebiltzatela, bileratan da horrela, baina urtek eta urtek darama horrekola, eta orain batean konpondu dute. Orduan bai, mingarria egiten da. Asier me decía eso, que es que él ve lo que han hecho ahora en Legazpi y le hierve la sangre. Dice, no, bueno, sí, está bien para que no vuelva, pero ¿por qué no antes? ¿Por qué ha tenido que morir mi hija para que se ponga una solución? ¿Por qué no actúan? No es tan caro, ¿no? Es falta de voluntad. Obrak egiten direla ikusteak, geltokiak berriztu egiten dituztela ikusteak. Kontraesana ekartzen du zure burura. Ze alde batetik oso pozik zare eta nik uste hori lortu behar dela. Baina beste alde batetik min ematen du. Horrek gehi politikoki hori erabiltzea. Cuando hay un accidente, actúo, antes no. Pues eso produce una impotencia. Lorpen bat bezala bizitzea. Eta nik ez dut bizi lorpen bat bezala. Lorpena da, nire ustez, zerbait gertatzen ez danean, idurren istripua gertatzen izan ez balitz, lortzen dezunean. Orain ez da lorpen bat. Orain da tirita bat, konponbide bat. Iruneren kasuan, zuk ere interesa ezkutuak ikusten dituzu, hainbat gezur zabaldu zirelako. En el momento del arrollamiento dijeron que Irune iba con cascos, que cruzó por delante del tren apresuradamente, bueno, un montón de barbaridades que no tenían nada que ver con la realidad. Fueron 10 segundos de solapamiento de trenes y cuando dio un paso, llegó el tren y se la llevó por delante. Ninguno de los viajeros que estaban en la estación oyó ningún mensaje de aviso de megafonía de que iba a pasar un tren sin parada. Es terrible que un tren de cientos de toneladas que pueda cruzar por donde tiene que pasar la gente obligatoriamente a 110 kilómetros por hora. Es una barbaridad. O sea, te lleva la ropa, el pelo. Es que a mí no me entra en la cabeza cómo unos técnicos de seguridad dicen que en una estación con curvas sin visibilidad pueden atravesar los trenes a 110 kilómetros por hora. Es que no lo puedo entender qué clase de técnicos son esos. No lo puedo entender. No desean que pase esto, pero pasa, saben que pasa y no hacen por impedirlo. Y como la ley les permite que con un cartelito que ponga cuidado al cruzar, ya está. Oye, ya estás avisado. Y esto ha funcionado así, miramos para otro lado y que siga la dejadez. Mientras que no haya responsables, no se va a solucionar esto. O sea, es un ente abstracto donde nadie es culpable de nadie. En el momento que se castiga a los responsables por su mala actuación o por su no actuación, cambiarían las cosas. Espainiako justizian itxaropen gutxi daukazu eta horregatik Europara jo duzue. Estuve en contacto con el presidente de las víctimas de Angrois, del Albia, y él me aconsejó denunciar en Europa, cosa que he hecho, y bueno, veremos a ver si prospera. Pero vamos, yo lo voy a intentar por todos lados, pero soy muy pesimista respecto a la justicia en los tribunales españoles. Zein da gailendu den sentimendua? Haserrea?
impotencia. Pelear contra unos gigantes que lo tienen todo. Lucha de gigantes con 10, el aire en gas natural. Un duelo salvaje advierte lo cerca que ando de entrar en un mundo descomunal. Siento mi fragilidad. Vaya pesadilla, corriendo con una bestia detrás. Dime que es mentira todo, un sueño tonto y no más. Me da miedo la enormidad, donde nadie oye mi voz. Deja de engañar, no quieras ocultar que has pasado sin tropezar. Monstruo de papel, no sé contra quién voy. ¿O es que acaso hay alguien más aquí? Irune, he pensado mucho sobre lo que dejé de decirte. Creo que no te dije todo lo que te quería, pero eso da igual, sé que lo sabes y ni tú ni yo hemos sido de exageradas demostraciones de cariño. Hay algo de lo que sí me arrepiento, algo que no te dije, que no creo que sepas y que hoy quiero escribirte. Me arrepiento de que te hayas ido sin saber el inmenso orgullo que siento al tenerte como hija. Sin duda, eres lo mejor que me ha pasado y me pasará. Solo se me ocurre una cosa peor que haberte perdido, el no haberte tenido. No sabes la de veces que le decía a tu ama en tono de complicidad, lo estamos haciendo bien, para añadir luego, no es todo mérito nuestro, hay materia prima. Tu carácter, tu inteligencia, tu talento, tu valentía y decisión, pero sobre todo el hecho de ser una buena persona, con todo lo que eso conlleva, han hecho de mí un padre feliz, por lo que solo puedo darte las gracias por estos 19 años que hemos compartido. Deja que pasemos sin miedo. Que solos nos has dejado. Tu ama y yo estamos intentando adaptarnos a esta nueva vida, pero es tan duro. Tu ama me ayuda a no darme por vencido y yo a ella. Somos dos caminantes con heridas en el alma que a trompicones avanzamos inmersos en una niebla de dolor. Nos usamos el uno al otro como una muleta y cada paso es un equilibrio para no caer. Tu marcha fue un fogonazo cegador que como un hacha resplandeciente arrancó de cuajo lo bueno y hermoso dejando como pago el silencio. Un silencio atronador que se apoderó de mi corazón engulléndome en un océano de ausencia infinita. Maldigo el silencio y maldigo la muerte. Irune, hija mía, te quiero con toda mi alma. Te quise estos 19 años que nos has acompañado y te seguiré queriendo hasta el final de mis días, como solo puede querer un padre al que has hecho inmensamente feliz. Siempre te querré, siempre te llevaré en mi corazón y siempre te esperaré.